Serie historikoen datu bankua. Oinarrizko funtzionamendua. Eustaten webean sartzen bagara, baliabide estatistikoa katalean, serie historikoen datu bankua estekan, datu bankuaren orri nagusia agertzen da. Hartan, datu bankuaren serie estatistikoak zuhaitz moduan antolatuak daude, taldekatuak arlo tematikotan eta bereiziak alaber azpigaitan, zeinetarik esekita gelditzen baitira serieak. Orri nagusia bilatzaile batek eta datu bankuaren zuhaitzak osatzen dute. Datu bankuan kontsulta bat egiteko, taula bat sortu behar da. Ikus dezagun adibide bat. Biztanleria gaiko serie bat kontsultatzen saiatuko gara. Horretarako, datu bankuaren zuhaitza zabalduko dugu. Biztanleria gaia hautatu, biztanleria azpigaia. Orain, lehen biziko seriearen izenburuaren gainean sakatuko dugu. Leio berrian ikusiko dugun lehenengoa, menu txiki bat da, zeinek erakusten duen kontsultaren bizitza zikloa hiru pausotan. Lehenengoa, hautatu taula. Serie bat hautatzea ahalbidetzen du. Bigarrena, hautatu aldagaia. Aldagaien kategoriak eta serie horretarako kargaturiko aldiak hautatzea ahalbidetzen du. Hirugarrena, taula. Sorturiko taula biztaratzen du. Azpian, bi atal ikus dezakegu. Lehena, hautatu aldagaia, aldagai guztiak erakusten dira beren kategoriekin eta serie horretarako kargaturiko aldiekin. Bigarrena, informazio zehatza, ohar erantziak erakutsiko ditu eta baita ere serie historiko horren iturria zein den esango du. Hautatu aldagaia fitxan kokatuak, aldagai bakoitzeko kategoria bat gutxienez hautatuko dugu. Taula pantailan, lehenengo aurkezpena menua zabalduko dugu aukera posibleak ikusteko. Lehenbizikoa aukeratu eta jarraitu botoia sakatuko dugu. Serieak ohar erantzirik badu, leio batean biztaratuko dira. Itxiko dugu ohar erantzia eta kontsultaren emaitza pantailan biztaratuko dugu. Taula sortu egin dugu eta kontsultaren hirugarren pausora iritsia gara. Behin biztaratua eraikitako taula, zera egin daiteke. Aldatu menu aukerekin, editatu eta kalkulatu. Deskargatzea, gorde honela menutik artxibo formatu bat aukeratuz. Eta biztaratzea beste bide batzuen bitartez, taula pantailan lehen aurkezpena menutik. Kasu honetan, taula PEIXA formatuan deskargatuko dugu. Leio bat ageriko da horretaz ohartzeko. Gorde artxiboan sakatuz, artxiboa lokalean deskargatzen da. Bi aukera zabalgarri gehiago daude. Taulako aukerak, datuak zerora edo baliorik gabe baetzea ahalbidetzen du. Eta gorde zure aukera. Aukera honekin gogokoenetan gorde dezakegu kontsulta geroan hainbat aldiz hartan sartzeko. Edo beste pertsona batzuekin parteka dezakegu taula berriz eraikitzen aritu beharrik gabe. Hemen, etenaldi bat egingo dugu gordetako kontsultak dauden hiru moduak azaltzeko gorde zure aukera menuan. Bilaketa eguneratu hasiera puntu finko batekin, aldi berriak gehituz. Bilaketa eguneratu hasiera puntu mugikor batekin eta beti aldien kopuru berarekin. Eta, azkenengoz, bilaketa ez eguneratu, erakutsi pantailako aldi berberak. Hiruetarik lehen modua aukeratuko dugu eta gorde emaitza honela.
pantailan ikusten den bezala aukeratzen dugu. Bukatu botoia sakatzen dugu eta link bat agertzen da. Link hau gogokoenetan gorde dezakeguna da seriearen datu hori bera kontsultatu ahal izateko nahi beste eta erabilgarri den azken datuarekin eguneratua. Udal mailan, datu bankuko serie horiek berak, zeinek duten lurralde eremuko aldagai bat topa daitezke, alaber, Eustaten Homeko beste atal batean. Udal informazioan, udal datu bankua esteka sakatuz. Datu bankuaren oinarrizko funtzionamendua ulertu ondoren, lau gauza baliogarri komentatuko ditugu datu bankuen PEIXA web funtzionamenduan. Hau, Eustateko datu bankura hasierako hurbiltzea izan da. Informazio gehiagotarako kontsulta ezazu datu bankuari buruzko laguntza dokumentua.